gaur aurkeztu behar dizuedana Euskal Herriko herritarren eta eragileen eskutik egindako lanaren emaitza da. Izan ere, EH Bilduk ahalik eta herritar eta eragile gehienekin batera osatu nahi izan du Europako hauteskundetarako programa. Lareun ekarpenetatik goiti jaso ditugu azken bi hilabeteotan. Doakie mendik beraz gure eskerrik beroena beren ekarpena egin duten guztiei. Eta ez dezala inork dudarik izan, aleginak eta bi eginen ditugula Euskal Herritarren eta Euskal Eragilena hotxa Europako Parlamentuan argi eta ozen entzuteko. Diagnostiko partekoatua da Europa Zaharra eta batez ere Europako batasuneko egitura administratiboak ez direla gai izan herritarren beharrei erantzuteko. Pairatzen ari garen kriziak agerian utzi du egitura haulak direla. Egiazko demokrazian ez direla oinarritzen, eta gainera, elite ekonomiko eta finantzarioen zerbitzura daudela. Europak babez gabe utzi ditu herritarrak, eta krizia eraginduten interesak eta sistema kapitalista bera bermatzearen alde egindu. Horren ondorioa, trajikoa izaten ari da langabezia tasa beldurgarriak, eskubide sozial eta politikoak zapalduak, zerbitzu sozialen kopuroa eta kalitatea minimo historikoetan. Europako batasunaren jatorrizko oinarrizko printzipioak ondoratu egin dituzte troikak eta troikaren politikak eta neurriak babesten ari diren politikariek. Egoera honen aitzinan, eraldaketa sozial eta politikoaren beharra aldarrikatzen dugu EH Bildutik. El panorama político y económico de Europa es totalmente desalentador. Las tasas de paro son intolerables. Los derechos sociales y políticos están siendo pisoteados. La calidad de los servicios públicos, como la sanidad y la educación, está en mínimos históricos. A pesar de no contar con la legitimidad otorgada mediante la vía democrática por la ciudadanía, la troika y las clases dirigentes políticas que apoyan y obedecen a pie juntillas a sus mandatos están destruyendo a gran velocidad los pilares fundamentales sobre los que se edificó Europa. EH Bildu, de la mano de otras organizaciones de izquierda, trabajará por la transformación de Europa y por la construcción de una nueva Europa cimentada en la justicia social, la solidaridad y la democracia real. Es necesario poner fin a aquellas medidas que provocan que sea la ciudadanía la que paga, con su esfuerzo y con su sufrimiento, las consecuencias de los desmanes cometidos por los especuladores y quienes los amparan. También en Europa se juega, y mucho, el futuro como nación y como sociedad de Euskal Herria. Por ello, hemos elaborado un programa que se puede dividir en tres grandes bloques la necesidad de un cambio democrático para la construcción de una nueva Europa, la superación desde unos postulados de izquierda claros del actual modelo socioeconómico que nos condena a la miseria y, finalmente, la configuración de una nueva Europa fundamentada en los pueblos y en el respeto a los derechos de los pueblos, entre los que se encuentra el derecho a decidir. Europa Berriori, Erai la Iraúza Democrático, Aldarricatchen du GUEH, Vildutik. erritarrak izan behar dira benetako protagonistak, eta egiazko erabakiguneak hurbildu behar zaizkie. Behetik gora altxatu behar da Europa. Horretarako, Europako Parlamentua eta Europako Batzordea herritarrengandik gandik datozen ekimenak eta eskaerak lege bihurtzeko tresnak izan behar dira. Zentzu horretan, inolako zilegitasunik demokratikorik ez daukan troikak lekua utzi behar die, erritarrei eta haien erabakiei. Krisitik ateratzeko, eredu sozial eta ekonomiko berria aldarrikatzen dugu, justizia sozialean oinarriturikoa. Troikak behartuta hartu diren neurriek, enplegu galeran izan duten ondorio negargarriak bideratza aldera, ehatxe bildutik, enplegu politika aktiboak proposatzen ditugu. Lanaren banaketa egokia eta lantzarien homogeneizazioa edota sektora estrategikoetan inbertsioak egitea. Bertzea bertze, osasunean, eskuntzan, ikerkuntza garapena eta berrikuntzan. Sektore publikoa izan behar da enpleguaren zorreraren motorra eta ongizate sistemaren elikagaia. Eta Europako batasuna izan behar da herritar guztiek kalitatezko zerbitzu publiko duinak izanen dituztenaren bermea. Bertzalde, finantza sistemaren arautzea eta kontrola ezin bertzekoa izan behar dela uste dugu EH Bildutik. Eta hori egiteko tresna nagusia Europako Parlamentua izan behar golitzateke. Finantza sistema makulua izan behar da bertzelako eredu sozial eta alternatiboa eraikitzeko, non helburu sozialak eta herritarren interesak babestuko diren. Iakina, eredu horretan egun dauden paradizu fiskalek ezin dute tokirik izan. Horrekin batera, zorra berrikusi eta ilegitimoa den zorra ez ordaintzeko proposamena egiten dugu. Herrien eta herritarren eskubiden defentsak osatzen du gure programaren irugarren ardatza. Nazioarteko adiarizpen eta aitunek eskubideak aitortzen dizkie gure herriari eta Europako bertze herriei. EH Bildutik askatasun demokratikoen alde egiten duen Europa nahi dugu gatazka konponbidetan implikatzen den Europa. Giza eskubideen defentsan diplomazia sustatzen duen Europa. Bertze eredu poliziala gauzatzen duen Europa. En definitiva, hemos elaborado junto a la ciudadanía y a los agentes sociales de Euskal Herria un programa que tiene un claro objetivo – La construcción de una nueva Europa más justa, más social, más participativa, en la que las y los ciudadanos sean los protagonistas de las tomas de decisiones. Una Europa ecologista, democrática e igualitaria, en la que el respeto a la diversidad sea escrupuloso. Con estos principios básicos trabajaremos en el Parlamento Europeo para que la voz de la ciudadanía de Euskal Herria se escuche con nitidez en Estrasburgo y en Bruselas. Porque desde Euskal Herria Bildu queremos y construiremos otra Europa, una nueva Europa, una Europa de los pueblos y para el pueblo. Es que